15 urterekin, zerua goian eta lurrea bean, trenez etorri zen Madrildik Donostiara. Kostako trena hartu eta Debara. Deban ikusi zuen bazegoela Ondarroara zijoan autobusa eta gidariari papertxoa erakutsi zion Mielek. Itauna eginez, ea zerrenda horretatik ezagutzen zuen nor edo nor. Autobus gidariak eraman zuen Miel Ipar kaleko 12. Eta antze hartu zuten Piparraneko familikoek. Ipar kaleak izena aldatuta zuen ordurako. Komandante Belarde izango zen aurrerantzean. Piparraneko horiek hartu zuten beretzean Miel, sekula ikusi gabeko mutil koskorra. Eraikin berean bizi ziren Liborio eta Ana, etzabean. Mielek ilobatxoari kontatu zizkion kontu hauek denak eta ilobak grabatu egin zituen eskolarako lan baterako. Miel hil baino apur bat lehenago.